Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur iraiak 12 asteartea da, eta bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik Patxi Urrutia, gure ohiko kolaboratzailea, eta berarekin beti bezala aktualitateaz hitz eginen dugu, politika arloan, ekonomia arloan, eta mundu mailan ere gertatzen diren gauzak bertaratzeko, eta bestetik Oiana Gaio, Sakanako mankomunitateko berdintasun teknikaria da, eta Sakanako mankomunitateko berdintasun zerbitzuak jardunaldi batzuk antolatu ditu irailaren 20an eta 21ean Lakuntzako kulturetxean, Sakana zaindu gertutik leloarekin, eta horren inguruan antolatu duten gitaraua kontatuko digu, baina beti bezala goazen lehenengo betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1504an, Kristobal Kolon Espainiarantz abiatu zen, bere Ameriketako laugarren bidaia bukatu ondoren. Urte batzuk geroago, 1584an, Ipar Euskal Herrian zenbait herritar sorginak salatzen hasi ziren. Egun berean, baina 1959an, Bonen Alemaniako Republika Federala edo Mendebaldeko Alemaniako aldarrikatu zuten. 1980 urtera arte iraungo zuena. Eta bukatzeko 1988an hainbat euskal alderdi politiko abertzale, EAJ, EA eta HB, Ezker Batuak eta Euskadiko 19 erakunde sozial eta sindikatuk Lizarrako akordioa sinatu zuten. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, harri jasak herriberan mahastiekin, olibadiekin, fruta arbolekin eta barazkiekin amaitzen du. Lursait batzuek uztaren 100% galtzen dute. Gobernuak Fitero, Zintruenigo eta Koreia auzoak babes zibileko larrialdi batek larriki kaltetu dituela adierazi nahi du. Nafarroak euri jasen errekorra izango du aurten, AMTek aurreratu duenez. Argazki nagusian, gazte batzuk atzo apoio mutu elkartearen lokalean. Izenburuan, teilatu baten bila. Euriteek Iruñeko kalean bizi diren 100 pertsona baino gehiagoren egoera larriagotu dute. Bean, Suziri osasunista Sangotzan. Zabaltza, Lakosta eta Guaiar protagonistak. Eskuineko albistetan batetik Kataluniak amnistiak markatutako diada ospatzen du. ANZ-ek engainatzen ez uzteko eskatu die ERC eta Junts alderdiei. Bestetik, independenteak eta EH Bildu izango dira mankomunitateko buru 2 urtez behin. Ondoren, 7 urtetik 5 urte eta 6 hilabetera murriztu dute Lizarran bortxaketagatik ezarritako zigorra. Bean, UPN-ek uko egin dio San Fermin txikiko jaietan komun publikoak jartzeari. Bukatzeko, 2008 pertsona baino gehiago hil dira Marokon lurrikararen ondorioz. Diario de Navarrako titular nagusian, errekorraren itxaron zerrenda Nafarroan, espezialistarekin kontsultarik ez duten 76.000 pertsonarekin. Ebakuntza baten atzerapena ere luzatu egiten da, egun batez beste. Eskuinean, subiranismoak indarra galtzen du diadan, baina presioari eusten dio. Independentziaren aldekoek Sánchezi botorik ez emateko eskatu die ERC eta Junts alderdiei. Argazki nagusian, Javier Ramos Bareak Fiteroko lurretan landatutako tomateetan izandako kalteak egiaztatu ditu. Titularrean, txingorrak 3.000 hektaria arrotzen ditu. Fiterok, Zintruenigok eta Koreiak galdu dituzte gehien igandeko ekaitzaren ondorioz. Goiko berrietan batetik, Caritasek ohartarazi du etxerik gabekoen kopuruak gora egin duela Iruñean. Bukatzeko, Suziri gorritxoa Zangotzan. Garako argazki nagusian, subiranismo zibila alderdiei bidea finkatzen saiatzen ari da, inbestidura negoziazioek markatutako diada batean. Bean, ezkerrean, Joseba Egibar, EAJ-ko GBB-ko presidenteak dio, Lizarra garaziko gidoiak balio duela gaur. Alboan, Rafa Diez Usagabia, labeko idazkarioiak, estatuarekin herri gisa hitz egin behar dela gehitzen du. Beko berrietan batetik, aurrera egiten jarraitzeko ilusioa duela ziurtatuko du Urkullu lehendakariak. Bestetik, Bordel eta Hendaia AHT-aren ingurumen inpaktu txostena zaharkitu eginda. Jarraian, pobrezia errealak lakuaren arabera,
Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako biztanleriaren 4%ari eragiten dio. Bukatzeko 54 urteko langile bat hilda Elorrion zuhaitz bat erori ostean. Laugarren hildakoa 9 egunetan. Berrian, argazkian, Bartzelona. ANC-ren manifestazioa atzo. Berrian, argazkian, Bartzelona. ANC-ren manifestazioa atzo. Titularrean, independentismoa bizirik dagoela aldarrikatu dute diadan. Independentziaren aldeko ekinaldiko urterekin alderatuta indarra galdu badu ere, Kataluniako subiranistek mobilizazio jendetsua egin dute. ANC-ren deialdian izan da Aragones presidentea. Beste berrietan, batetik EITB-ko irratietako langileek 3 eguneko lanuztera deitu dute, lan baldintzak salatzeko. Hilaren 14an, 26an eta urriaren 19an dira grebak. Hitzarmena berritzea da eskaeretako bat. Bestetik, Urkulluk etorkizuneko proiektuen zutabe gisa ditu euskara eta autogobernua. Jarraian, eskola garraioko gatazka oso azkar konpontzea espero du Jaurlaritzako hezkuntza sailak. Lizarra Garazi, aldaketa urteak. Bukatzeko, Kontxako irabazleen biharamuna. Marlarrea, Arraun Lagunakeko kideak dio urte guztiko lanaren fruitua dela eta amets bat betetzea dela gehitzen du. Iñaki Goikotxea, Urdaibaiko arraunlariak dio estropadan zehar sufrimenduaren barruan gozatu egin zutela. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, abian da egile berriendako euskarazko literatur lehiaketa. Urriaren 27an amaituko da lanak aurkezteko epea, eta egileek poesia eta narrazio modalitatetan parte hartu dezakete. Beste berrian, Iruñerriko mankomunitatearen presidenteak gaur hautatuko dute. EH Bilduk independenteek Gero Abaik eta Kontigo Zurekinek akordio programatikoa lortu zuten atzo. Horri esker baliteke presidentetza konpartitzea independenteen eta EH Bilduren artean. Bukatzeko, 873 hautagai Foruzaingoaren oposizioko 100 plazetako bat lortzeko. Lehenengo azterketa irailaren 30an izango da Nafarroako Unibertsitate Publikoan. Gaurko eta biharko eguraldia ikus ditzagun. Gaur ezegonkortasunarekin jarraituko dugu. Mendebaldeko eta ipar-mendebaldeko haizearekin eta tenperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Ipar isurialdean tarteka hodeitza oso trinkoa izango da. Goizean zaparrada batzuk botako dituan hemenka, baina eguerditik aurrera ezegonkortasuna handitu egingo da. Orduan zaparradak eta trumoi ekaitzak izango dira. Eta zenbait lekutan baliteke zaparrada handiak botatzea, txingorra egitea eta haize bolada gogorrak eragitea. Tenperaturak orokorrean ez ditu 25 graduak gaindituko. Asteazkena hodei ugarirekin eta euri kontuekin hasiko dugu, batez ere ipar isurialdean. Orduak pasa ahala, batez ere eguerditik aurrera, atertzera egingo du eta hodeiak gutxituz joango dira. Arratsaldean eta gauean ostarteak zabalduko dira. Ipar haizea ahul ibiliko da. Tenperaturan aldaketan dirik ez. Maksimoak suabeak izango dira eta minimoek berdintsu jarraituko dute. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan gure ohiko kolaboratzaile bat ekarri dugu guregana, Patxi Urrutia, arratsaldeon Patxi. Baita zuri ere. Zer moduz? Gaur. Ongi, beste honetan bezala. Bezalaxe ez. Bueno, beti bezala aktualitatea hitz eginen dugu, eta pilpilan ditugun gai batzuk jorratuko ditugu, eta lehenengo gaia erabakitzeko eskubideari utziko diogu. Egun hauetan salsa handia nabari da politika gintzan. Alde batetik ikusten dugu hauteskundeak bi aldiz hor aurkeztu dire, bi alditako hauteskundeak izan ditugula, Nafarroko gobernuare antolatu dela, eztabaida handia daudela, orai hor sartutakoak orai direnak postuak trukean saltzen, saltzaile ona dire, bere onerako saltzen dutela behintzat, eta hor dago eztabaida handi bat gertatuko den patria argitzen ez gaituena, ez? Baina noien denen tartean, nik uste dut gai bat da publikoki gero eta gehiago agertzen ari dena naiz eta pauso
konkretoak igual ez argiegi ematen, eta hau da, erabakitzeko eskubidearen inguruan dagoen eztabaida eta dagoen elkarrizketa. Zertaz, bueno, pues, ez dakigu nondik eta nola, baina hemen zenbait jendek mistifikatu egin dute beraien herrialdea Espainia dela eta Espainia bezalako ez dagoela munduan, eta Espainiar ez garen guztiak tontuak garela. Tontuak garela zeren eta, bueno, pues, ezin dute gure esku utzi erabakitzeko aukera, gu antolatzeko aukera, gu nahi dugun euskara erabiltzea. Traba guztiak jartzen dizkigute, eta behar dute kanpotik urrundi jendia etorri esplikatzeko guri zertan ez garen gai horri aurre egiteko. Eta, bueno, pues ni uste dut momentua dela gaurko egunean ikusiz Katalunian gainera ze gertatu zen, hori dela 3 urte egin zuten erreferendumarekin, eztabaidetan nola agertzen den orai ere gai hori dago hor pilpilean eta horrek erabakiko du, horri emango zaion erantzun erabakiko du zenolako gobernua izanen dugun gero. Horregatik momentuan nik uste dut importante eta oso polita erakargarria dela, ez? Baina kontutan eduki behar dugu, gu ez garela inor baina hobeak, baina ez garela inor baina okerragoak ere eta tontuagoak. Eta guk, nizazu, horretela denbora pixket, badu familia iparraldean, eta familiko batek horatzen soldadu edo militar edo hor Pazifiko ez da nongo irletan, eta horko irletan estatu bat da, eta ez da igual egun 1000 biztanle dituzten edo ez. Eta ez dago problemiko horrelako zerbait antolatzeko. Eta hemen gure txan, Europako herri zaharrenean, ez dakit, hainbertze gauz egiteko bizimodu hon bat antolatzeko gai garenok, 2000 urte eta gero hizkuntza maitendu dugunok, eske gure aberastasuna da, animalea, ez dut nik txobinista izan nahi, errateko gezurra diren gauzak, ez, praktikan ikusi daitezkenak, egunero ikusten alditugun gauzak. Gu gara Europako herririk zaharrena, gure hizkuntza pentsazazu zenolako indarra eta zenolako sakontasuna du, hainbertze urtez mantendu egin balima da eta oraindik ere hor dirau, eta espero dugu urte askotarako, ez? Nik uste dut horrengatik, orai dela momentua berze pausu handi bat egiteko zentzu horretan. Eta, bueno, klaro, hor duzure, hor mugitu behar dugu, zerengatik jendea aire gero eta gehiago barneratzen, erabakitzeko eskubidea. Arrazoia badugu, ez dago inongo filosofiarik, inongo filosoforik, inongo aztik ere, horren kontra egin dezakenik. Hor dago, suerte honez edo suerte txarrez, baina favorez. Guk nahi dugu gurea erabaki, guk nahi dugu guk erabaki. Eta utzi gaituzue bakean, guk ez dugu deus eskatzen. Baizik eta zue gu bakean ustea. Eta zein izango litzateke hurrengo pausoa, gure hurrengo pausoa? Pues ez dakit, bai, hurrengo pausoa beharko zen izan, autodeterminazio eskubidea praktikara eramatea. Bueno, pues, hor, erreferendum bat egitea, ja zer nahi dugun edo nola nahi dugun. Ez dakit, hainbertze eta hainbertze referendum egin dira, eta ez da ezer pastu. Niko guan daukat bizu sekuture zen irautzaile bat Ginea Frantsesakoa, Ginea Fransesa, Ginea Espainola, ez Ginea Fransesa, Ginea Portuesa, eta ez da izan bertzea. Eta, bueno, pues horkoa zen, ez? Eta De Gaulle, txulokerian, 60an, erran zuen, nahi duenak independentzia hortxe dauka. Txulokerien erranez, bueno, pues ez zatea ausartuko, zergatik ez duzte deusteko balio. Eta sekuturak erran zen, bai, nik nahi dut. Eta, 3 urten buruko erdiak independizatuak ziren. Zer pasten da, gauzak hor, mistifikatu egiten gaituzte zenbait gauz, guk hoiei uko egitearen truke. Hemen, politika dago, gezurrean dago oinarritua. Zeren, eta begira esazu, estatu golpea izan zenean, estatu espainiarrean parlamentuan baitu baitzituzten parlamentario guztiak eta, pues orduen, bazirudien hemen, bueno, ez da izer pastu behar zela, eta gezurra errantzuten dena zerengatik, ez zegoen, bueno, ez zakun erregea salbatu, erregea zen horren antolatzaile nagusia. Hainbertze urten buruan jakin dugu erregea zela, hoi egin zuena, eta bere podorea mantentzeko edo egina zuela. Gero, erregea zen kristoin personaje importantea. Gero, kusi dugu Mozkor Andresaren mierda berzerik,
eta hiltzailea. Horai arte bat bere anaia hiltzela, baina lenguan horari de militar bat ari da kontatzen nola neska gazte batekin zegoela eta bere Andrea alduzela lehiotik bota zutela eta hil egin zela. Osa, ez dirudi hain garbi dagoenak. Baina, eta horrela erraten dute, hainpertze gauzei buruzia, ematen dute egiazkoa direla deus frogatu gabe. Eta, claro, gehien bat, jendia zozotzeko eta beraien ideak eta beraien proposamenak planteatzeko, mantentzeko eta hori. Biezazu, hemen izan den atakerik handiena, Estatu Espainiaren zen 23 F. Estatu golpe eman zutelaik militarrek parlamentuan eta ez zen ezer pastu, ez zuten inor zigortu. Horai katalanak referendum bat egin zutelakot, joder, hor daitze buru belarri purdia galtzen nahi dituztelakot zigortu orduan ez naski estatu golpe eman zutenak, baizik eta referendum bat egin zutenak. Baina ja sartu dute jendearen buruan, hore delitu bat zela. Hore zen delitu, hore zen administratiboki egindako gauza bat, inolako deliturik ez zuena, zerengatik inoren kalterako ez zen izan, bakarrik zen ezagutzeko ez, eta zen jendeari erabakitzeko aukera ematea ez, hor bilatzen zen. Eta hortan gaude orai ere, eta baina uste dut momentua badagoela sensibilitate zerbait, badagoela emaitzak ere, hauteskundeen emaitzak ere, nahiko praktikotasunetik ditute nahiko interesanteak izan daitezkela, eta esperoan. Eta zer gertatuko litzateke orain referendum bat egingo bagenu hemen? Ikaragarriko berdin zepastuko zen biharamunean izugarrizko garrantzi izango zuen, zerengatik behingoz demokrazia hasiko zen praktikara eramaten. Porque demokrazia ez da botua ematea da urtetai behin. Demokrazia da hor erabakitzen dena praktikara eramatea. Eta hemen egin behar dena da, erraten ja decidimos, zuek ez duz erabakitzen. Hemen erabakitzen behar da gero irtenbideare izan, eta irtenbidea da, gero zuk aukeratzeko aukera izatea, zuk erabaki, gehiengo bada, eta gaurko gurean gehiengo izan zen zalantzarik gabe. Oraindik monarkia badakigu zer den monarkia, badakigu mozkorrak, hiltzaileak, horiek direla monarkia, eta badakigu deusteko balio zuela. Eta egiten diren inkestetan eta gainera argia gelditzen da independentzia gailendu egingo zela Euskal Herrian. Bueno, momentuz hori ez dugu jakinen. Baina Kataluniara bueltatu atzo diada izan zen, ez? Eta pixkat egon zen konflikto moduko bat ANC-ren artean, RC-ren artean, Juntsen artean, eta... Momentua, haunditzen ari garelaik, haunditzeko ordutan, jendeak ere beti izaten ditu problemak. Minak, hau ez ongi sartzen, bertzia zinungi ulertu, eta horrelako gauzak, eta nik uste dut ere hor badutela, arazo bat badutela, zerengatik ikuspuntu desberdine badaude, nondik norakoak nola marraztu horreire lan zen, eta zalantza badaude, zer egin momentu batean, edo zer egin beste momentu batean, ez? Eta Asamblea Nazional Katalara hor dago ere, RC hor dago, bertziak ere hor daude, eta denen artean, ez dute arras proposamen bat zehatza egiten, ez? Baina mugimendua dagoen biztertean dena den ja interesgarria da, zeren eta, exigentzia hori behintzat, beharroi hor dago, eta independentziaren hitza eta independentziaren ideia gero eta gehiago aurrera pausoak ematen ari baita, ez? Alde horretatik, beti horrelakoetan desadostasunak eta eztabaida daudenean, askotan gogorra izaten da, baina bezaletik berriz haunditzeko gogortasunak behar dire gainditu. Eta, nonta mantentzen den espiritua eta nonta aurrera pausoak ematen ditugun, orai hurrengo pausua elektoral edo administrazioaren aldetik izango da Europar hauteskundeak eta Europar hauteskundeetarako egoera oso ona agertzen zaigu, zerengatik hor gainera izango dugu aukera erakusteko Euskal Estatu Espainoleko herrialdeak elkarrekin gateko aukera izanen dugula, eta nik pensatzen dut, honek bultzada handi bat emango diola independentzia autodeterminazio eskubideen alde. Eta zer da hobe batzutan zure ideiak irenstea edo pixkat eskuzabalizatea eta adibidez soeri botoa ematea edo zure ideiekin beti finko jarraitzea eta esatea, ez, soeri ez eman botoa.
Zer da hori? Non dago hor? Begira, tripeko mila ematen dit niri adibidez, ez dut botu ematen, emango ninduke horrelako zerbait egitea, ez? Momentukoa ikusi, ez? Adibidez, oraikoan PP ez tortzeko eta Vox gehien bat unetez agertzeko, borgoruen bai ikusiko genuela zer den eta zer nolako aukerak izango genituen handitzeko. Eta, bueno, uste momentukoa izan behar dela, eta jakinez gainera hauteskunde bitartez ez direla gauzak aldatu egiten dire, mobilizazioa, elkarlaguntza, eztabaida, hainbertze gai sartzen dire paketean hori eramakitzerakoan, ez? Baina, bueno, denak behar ditugu pauso guztiak, jarrera guztiak, egoera guztiak denak erabili behar ditugu, nola baita ere aurrera egiteko, ez? Eta, bueno, pues adibidez, Bilduk errantzuen lehenengo momentutik, beraiek ez zutela, beraiek emain ziotela soeri botoa horretarako, zeren eta importantea zen eskuin muturra hemendik gobernutik botatzea, ez? Eta, bueno, pues ikusten da gainera, momentuz behintzat egindako ikusita arrazoia bazuten. Pixkat urrunerago joanez, Afrikara joanen gara orain, estatu kolpea, ez? Badago hor... Badut gogoa gainera, zerengatik lehengoan hemen egon ginelaik hori dela 15 egun, pilpilian zeuden orden, Malin ez egin honbakin hori igual gerran sartuko zirela, beste batzu orduentxe golpestatu kolpea emana, eta, bueno, pues, bazirudien orduan estanda egin behar zuela Afrika osoa, ez? Nire asko eskatu ninduen horrez, zerengatik behar ez duten gauza bakarra Afrikan da gerraren bat, ez? Edo jaleoren bat, zerengatik bizitza asko merke saltzen daan, eta behin hasten bali madira salketa handiak egiten kristoinak gerta daitezke, ez? Eta orduan, bueno, baina gauza bat eko nuke azpimarratu. Estatu golpe ematen denean, badugu ja geren burua, zergatik beti errepikatu diguten eta beti esplikatu diguten, badugu gure buru gibelean ideia bat non pobreak, txiruak, tontoak diren jende horiek gerran lotzen dire beraien artean. Zein tontoak, ez dute jateko eta gerrara gaten dira. Eta hoi gezur hutsa da. Gezur hutsa da. Zerengatik, hor badaude jendeak listoak, argiak, fisikoki eleganteak, bada hainbeste jende, balio handiko jendeak badago hor, eta baina gertatzen dena da, beraiek eskura dituten tresnak, bai ekonomikoak, bai sozialak, bai politikoak, eskasa direla zertaz. Beti gu erten dutela isuriak, erten dut Europarrak, gangarelakotz horko aberastasun guztiak ebastera edo lapurtzera. Eta hori da gertatzen dena, momentu, segun ze konpainiak eta ze interesak dituen oso erresa da gerra bat antolatzea. Diru pixket balin baduzu eta mercenario batzukin hasten zara bazterran hasten eta gainera estatuko norbait ere biltzen baduzu zure tesietara eta gertatzen ari gara, eta niretzat importantea da gu konturatzea estatu golpeak Afrikan direla Europarrak egindakoak. Ez direla estatu golpeak, dire lapurreta golpeak. Eta segun ze multinazionalak dauden atzea, izango da horreginen dena, izango da modu batekoa edo bestekoa. Begira zuzu, bi izen emango ditut. Sangara eta Kongoko Patricio Lumumba. Hauek biak izan ziren, Afrikako lider handiak, sozialistak, ezkertiarrak, solidarioak. Biak garbitu zituzten, alik eta laizterren. Patricio Lumumba ez zen ingeniero edo zen, maixua zen. Sankara berdin, Sankara da alto volta, Burkina Fasokoa, eta bertzea berri zen Kongokoa. Eta lurperatu zuten zezagin hor noz, personaz peregrinazio eremu bat izan entzelako hoien hilobia. Eta hoi da kolonialismoa, hoi da guk egiten duguna Afrikan, jende hoiei kendu beraiek dituzten bitarteko guztiak, karri honet, hor dire gero mehatzeak. Zenbat mila daude hor, zenbat diru badago lurpe hortan, zenbat milaka persona hil dituzte, sartzen dituztelakotz buru belarri ziluetan hor, diamanteak eta bilatzeko eta harrapatzeko. Bizi gara soziedade batean non, alde batetik erabakitzeko eskubideak entzen digute, beste aldetik Afrikan animeleko sarraskiak egiten dituzte. Hoi bai, nolabait ere txiki-txikitik sartzen gaituzte guri ideia gukarela perfekzionistak.
gu garela munduko listuenak, oberenak, guapoenak. Eta hori gezur hutsa da. Jendea persona bakotxa beharko zen, bera bezala tratatu eta gehien bat, dauden ontasuna denen artean banatu. Eske bertenaz, baina, bueno, dena den bizkit artean behar dugu mantendu, espliketu, azaldu, edo denen artean borrokatzen dugu berze gizarte bat antolatzen, ez dugula deus egitegorik. Eta, bueno, horrek gainera mundua pixket aldatzen ari da, hor daude BRIC taldeak, India, Txina, eta hori denak Brasil, juntetzen ari direnak, eta badirudi aldaketak badaudela, etorriko direla. Dena den mundua oso ziurra da, ez da bat ere ziurra, baina goziko dugu zer gertatzen den, baina zuek bezalako gaztek baduze kristo lana eta ordura mundu hau hobekixago egiteko. Marruekosen ere goera ez da asko zobea, ez? Pentsazazu, zertarako duten erregia, orai jakin da, urtein erdia Parisen pasten duela. Mozkor Tzarroi, lehenguan agertzen zen, argazki bat, besta salako betetik atratzen, eta mozkorra hau jasan segundo da, lapur, sinvergüenza, impresentable, denetek badu, dena da hoi. Eta non dago orain? Parisen. Parisen. Bizi da Parisen, eta ez du uzten jendea totzea laguntzera. Ez dizu baina, zer da? Pues bueno, Felipe González ez laguna. Hemen ez du behar urrurregi, hemen bekatua bere alagertzen dira. Uneko paritu zion animeleko eremu bat, playa handi bat, Felipe Gonzálezi beretako. Karo, zertaz Sahara da marrokiarra? Zenbat jendei ez die badaula ordaindu, erosi. Eta karo, Felipe González edu gore guri klaseak ematera autodeterminazioari buruz. Mozkor zar bat, beharko zuten horrei botaz ondartzara, uretara beharko zuten bota. Hoi da Marrokeko erregea, eta horrelako jendeak miresten ditugu, eta horrelako jendeak goraipatzen ditugu, eta hau zer da? Gu gainbeste urte, universitateetan ibilitu horrendik ez dakigu egerten. Hasan Hussein podredumbre, Sahara, fosfatos bukra, abonos, peska. Oie, dena lapurtzen duen personajea. Ez dagoena ez da horre ere. Ez dituenak ez da formak ere gordetzen. Zer da hau? Zer da hau? Behar du, eske, nik hau ikasi nuen Afrika. Behar dugu, Europara behar dugu hartu burua, eta buelterdi bat eman kontrako ikusteko. Orain arte ikusi ez dituguna ikusteko. Bueno, bizkiterten pixke bedere makortu, beste zerbait gehiago ikusteko. Gainera orain aipatu zula Felipe González, saten ari da salbatu gintuela, ez? Bai. Eske, ja, badago... Nork esaten du hori? Berak. Berak, claro, ez, joder, eta gerrak, esto fue contra la Constitución. Zokeri batzuk. Enbiezazo, ustelkeria da nagusi jende horien artean. Zertaz da nagusi? Pues bueno, azken finean, segitzen baduzu prentsa, ikusiko duzu nola, ez dakit noizko ministroa sartu da lanera, ez dakit kompainia, no seke kompainia, dolako kompainia batean edo sartu fitxetu dela. Badakit zer den hoi, erosketa, korrupzioa, ustelkeria. Ordaintzen dioterai gero horrelako egoeretan beraien alde egiteko eta hoi babesteko. Olakoak hola ministroak, ustelak, zuekoak. Ustelkeri lehenengo kasu hemen eman zena da Alfonso Guerraren anaia. Alfonso Guerra zen Felipe González bigarrena. Zen biek ziren los factotu, Estatu Espainiaren. Pues hoi, Alfonso Guerraren anaia montatu zen ministerioan diru biltzeko buleko bat. Eta gara, hoi heldu da orai, hainbertzuten buruan badator orai erratera guri autodeterminazioa hoi dela astakeri bat. Astakeri bat da, zu sinvergüenza, zu bezalako porkerie sortu zirelakoz. Da duzuzoko ikustekorik. Eta horrela funtzionatzen du. Badaude, gaurko honen igual badaude, 30 edo 40 ministroi daudenak administrazio, zenbait enpresetako administrazio konseiluen. Baina ez pensa badakitelakoz gai horri buruz zerbait. Ez dakite autoa zirrike baituenik ere eta auto bateko enpresako arduradunak izan daitezke, ez? Eta horren gainean daukagu guk antolatua gure bizimodua eta gure gizartea. Gehien bat gure filosofia, ez? Badirudi zer nahi bagarela, bertik egiten alez badugu bedere kritikatu egiten dugu.
Estatu Espainiarrean ere egin zen momentuan erregeari ontzi bat, ez? Egin zen. Bai. Eta orain bigarrena. Bi egin zizkete lehenguari, bai, bat ja pintura pixket izorratu zuela eta bigarrena. Zorai bertze bat semeari. Gau, eske, el preparau behar du, untzi bat behar du, eta denen artean egin behar dugu untzi bat bere oporrak hor pasteko Mediterraneo. Eta zenbat kostantzen du ontzi horrek, kristona, ez? Ez dut hartu guaz, baina haunitz. Gehien bat bera produzitzen duenaren dago gainera haunitz. Pues hola bizi dire, eta ez dut eskua garbituko erregeari eman diotelako, eskua hartu zuen Andre batek iruien leguan erregea torri zelek. Erregea da dena, biezazu, erregea da lapur profesionala. Eta zerta dutau? Porque konstituzioan badator artikulo bat non el rey es impune o inmune betzaio behar zigortzen. Horrek zerren edo? Pues bueno, kontrakoa. Eta gainera, hiltzarra dimititu zuelaik, tarrapataka ibili ziren hor, epeik ez usteko, baten ustean, eta bestian artean tartean eupeik ez usteko, zergatik hartzen alzioten erregeari, edo nungo juez batek erretratzen txikitu benpakia deklarar. Eta horregatik hori egin zuten. Baina, bueno, pues, eske da dena, segunta azten bazara aztertzen, mantxo gu hemen ari garen bezala, konturatzen zara, zer olako gauza diren eta zer olako gizertean bizi garen. Zuk pensatzen alduzu, 300 diputatu bankopean kontu zuen militar kabronak, horrek berehala, biharagun goizean denako etxera libre, ustea. Eta gero katalanak hor, Puigdemont, bost urtez gordea, ez naskit ametraiatakin mehatxatu zuelakoz, baizik eta, bueno, referendu bat egin edu erantzulakoz. Konturatzen zara zein tontua garen, eta nola bizi garen aldrebestuak. Eta indeaz zergatik egiten du horren alde. Propaganda, publizitatea. Eske publizitateak edozen gauza. Zagure ideiak ez ditugu ondo mondatuta. Gainera insistitzen dute eta ez, oide publizitatearen bitartez badakite kontrolatzen dutela. Hemen badaude, estatuko zenbait podore. Religiosoa, kulturala, hizkuntza, epaileak, eta ez da izan den bosgarrena. Horiek daude dena jarriak lerroan, edozen moduten bat gainditzen baduzu, bertzea hor duzu. Moralki haula zaudela, Eliza, venga, bota predikua, maiozu mezak egiteko diru puskat, eta pesak ongi elikatu, tripatzar horrekin gero ez dute gehiago pensatzen. Jueza, jodera, biezazu juezekin zerari den, pasten. Hor dauden juezak, ez dago juezarik, porque el poder judicial hor ez da aukeratzen besteak, berdin zaie, beraie ez Espainia eta deus import, beraiena bakarrik, ez dagoela berdin zaigu guri. Berdin hor pareatuko du, pobreak, pleito bat dutenak eta pleito horren bitartez bizitzeko aukera galdu egiten dutenak, hoiekin ausartzen dire, hoiekin trebatzen dire, gizarte hau, izan behar zuenetik, denera badago animeleko pausua. Asteburu hontan izan zen Batasunaren privilegioaren 60. urte urrena, eta, pila ospakizun, ekitaldi egon ziren, erreginak, Iruñan egon ziren. Nik uste izan zela ekitaldi pribatu bat, ez? Egon zela Ibarrola erreginekin. Bai, bueno, hori montatu egiten duten, nola baitere, osperen bat emateko eta errateko zen guapua eta zein altua eta zein den erregea, ez? Hombre, hor bururatzen zena edo kontutan hartzen zena zen ekitaldi historiko ospetsu bat, zeinen Iruñe bazituen 3 burgo, eta hiruen artean beti borrokan eta historietan zauden, eta hori izan zen nola baitere akordio handi importante baten sinatua, bidaie sinatu zutena, ez? Aurrera pausu animalia zeren gati, onartu zuten elkarrekin bizi behar zutela, elkarrekin lan egin behar zutela, eta, elkarrekin egin behar zituztela gauzak, bizi baldintzak hobetzeko eta hola, ez? Eta, hori ospatu zen, eta hor, betiko bezala, alkatesa ergela baite, konbidatu zuen erregea, nola baitera erregeari protagonismo, eta hoi egin zenean, ez zegoen erregerik, askoz ere gutxiago borboik. Ez zegoen hemen borboik horrelako ospakizunik egiteko, hoi da giberetik etorritakoa, historia zafratzea, purdienostiko bat emate historiari,
Baina, bueno, horiek itxek diregu ditugun lehendakariak, eta hor beti egon bartugu horietan ere erne eta erran erregeari eta erreginari hemen ez direla ongietorriak eta ez ditugu beraie behar. Talkateak momentu honetan baditu Sarasate pasalekuaren kontua, Gurutze plazakoa, orain atera da ez dituela jarriko komun publikoak San Fermin txikin, eta barreko gauzak ez. Egin zezu, hemen badaude zenbait politikari uste dutenak beraiena dela inposaketa. Berdin da ze gauzetan inposaketa adibidez. Gurutze plazakoa, hori ezagutzen dut, Atrazelei biharamunean eskatu zuten bilera bat, etzen bera etorri, bigarren etorri zen, eta orduen errantzien, bera egon zen isilik, galdezka, eta etzekila berak kusiko zuela, ez duela gaia ezagutzen eta kusiko zuela. Bigarrena zen, eta biharamunean zer ikusi duen prensan, alkatesaia erabakia zuela zer egin. Ez formak ere, ez da formak ere. Zer nahi dute? Nahi dute erakutsi beraie direla jefeak, eta gero beraie badute ideia garbi bat zer den gizarte hau. Gizarte honetan, tanto vales cuanto tienes. Zure balioak segun eta zer duzunaren alabera da. Eta ze pasten da? Pasten da, holako negozioetan sartzen dira beraien lagunak, nahi dituzten negozio borobilak egin, karo. Urbanismoa sartzen bazara, eta gero betetzen duzuna, eta erosten duzu, salgai dagoena, behala negozioak hor dituzu ez, eta hori egin dute hemen. Gurutzeko plaza izan da, ze gertatu da? Gertatu da, atradirelaik plazara kusi dute, zu, hainbeste upeneko jende kalean, beraien kontra. Eta orduen, mansotu egin dute, o gelditu egin dute. Momentuz gelditu dago, ez? Gelditu, bai. Ez da gitelako zer egin, baina zein dago problema? Bi problema ditu. Alde batetik erantzuna kristoina izan dela, ere muertan gainera, eta bigarrena, hainbeste beraien taldeko jendea bazegoela hor bizi baita hainbeste eskuin jende, eta hor izan dute problema. Eta orai, komunak ez ditula jarriko San Fermin txikirako baina. Nola izan daiteke astoa norbait, hoi planteatzeko ere dute. Hor, ari dire besta bat egiten. Baldintza higieniko minimoak, ez dira harrigarriak, baina minimoa bedere beharko ziren. Baina zein da haien arrazoia komun publikoak ez jartzeko? Osa ez du zentzurik, ez? Aquí mando yo y mis ovarios. Bai, ez da ez. Eta ez dago besterik. Eta herritarren kontra eta listo. Ez nik hemen hau egiten dut, eta jakin dezatela nereak ni beti presnagola edozen gauza erabakitzeko. Badago orain ere Nafarroako presidente ohia izan zen PSOEko Gabriel Urralburu, ez? Bai, eske, lehenguan izitu egin nahi zen, egunkari batean ikusi du bere izena agertzen zela. 9 urteko zigorra eman zioten, lapurreta famatu handi bat egin zuelako zergatik, berak emandako obren eguneko 5 kobratzen baitzuen, eta gero, gutxi batzu besterik ez dire agertu hor, suposatzen dugu, hor gehiengoak denak kobratuko zutela, ordainduko zutela berdin, eguneko 5. Baina, bueno, kontuzek egitzen orduen lan handia, egon zen pleituetan, epaiketan ere anibili ginen kasik egunero, eta bueno, izan zen borroka bat importantea, eta bueno, gero, ez da izan bat milion ere ordaindu behar zituen berak ebatsitakoatik. Gaurko egunean dakiguna da, bere izena gertu da egun hauetan, eta ni zitu nahi, pensatzen ja, orai ere ekarri nahi duten, eta idiren ja bere ideia edo bere aurpegia zuritzen, eta segasoa intzinatuko gara. Zer egin duen? Eguneko 5 kobratzen zuen, eta 9 urteko zigorra, eta gero inbeste diru. Nafar gobernuak ogasuna ordaintzen ez dutenen zerrenda agertzen denean, hor agertzen da, Gabriel Urralburu, fraile ohia, eta argi dugunago da eguneko 5 kobratzen zuela. Baina bada, bitxikeri bat horren epaiketa honetan, zergatik denetan kobratzen zuen eguneko 5, eta gainera oso ongi nazituzten kalkuluak, ibare hor sartzeko ez egin hola, eta dena perfecto enkajaba. Eta bazen, faktura batean non kobratu zuen 9,9 eguneko kobratu zuena. Eta epaiketan ekonomilaria jaten zioten
¿qué es esto de esto? Dice, esto es un milagro. Denak egonek begiratzen alde guztietara ikusteko zer bilatzen zuten edo zer izien saiatzen gai honekin. Baina ez dut lortu. 89 eguneko kobratu dute beraiek, deus ezagiteagatik, ez? Baina ikusteko soeko jendeak duro bat ikusi orduko berehala sakeleko bidea erakusten diote. Ikusiko dugu ea beren izena gehiago entzuten den, eta hainbat kritika egin ondoren, badago albiste on bat, azkenean hitz egin genuela duela 15 egun, Rubialesek dimititu duela, azken finean. Claro, hoi bedere. Albiste ona, ez? Hombre, gutxi bada ere. Kusi dugure, estamentu ofizial horietan edo, jendea nola ibilki den, dirua nola ibiltzen duen, ze ideia dituzten, txulokeriak dena, gizarte hone behar doino, itxasainar golpe on bat, garbitasun pixka gehiago hartzeko, eta beste modu batean bizitzeko postasunez, orain ez gara gaizki bizi, baina oraindik postasunez eta baita duintasunez ere. Baina gutxienez presioak irabazitu, ez? Bai. Kanpotik guzteko. Hemen utziko dugu gaurkoz. Osongi. 2 aste barru hemen egonen gara, ea gai berriekin eta aktualitate berriarekin. Aktualitatea segituz. Aktualitatea segituz, eta plazer bat beti bezala, hemen zu izatea, eta hurrengora arte. Berdin, mila esker. Agur. Agur. Iruñerriko azken albisteak ikus ditzagun. Antsoainen Ezkaba Abesbatzak botako du Antsoaingo jaietako txupinazoa. Ezkaba Abesbatzak Antsoaingo jaietako txupinazoa botako du hilaren 14an, udalak deitutako herri bozketan babes gehien eskuratu duen hautagaitza izan ondoren. Beste hautagaiak Juan Martín Mundiñano Garziandia eta erregional preferente mailako Gazteberriak futbol taldea ziren, eta Marta Diez Napal alkateak eta Miguel Angel Arbizu Marturet zinegotziak jaietan parte hartzen duten talde herrikoien batera, Antsoaingo urrengo jaien egitaraua aurkeztu zuten pasaden astean. Ospakizunek iraiaren 14tik 17ra iraungo dute. Maria Jesus Reyes Aristu Izak eta Antonio Gómez Hernándezek Ezkaba Abesbatzako ordezkariak izango dira txupinazoa botako dutenak. Udalak deitutako herri bozketan lortu dituzten 283 botoi esker. Abesbatza Antsoaingo 30 emakume eta gizon baino gehiagok osatzen dute, eta denek partekatzen dute musikarekiko zaletasuna. Astero egiten dituzten entseguez gain, askotan joaten dira musikak eragindako alaitasunaren beharra duten lekuetara, hala nola zaharren egoitzetara. Era berean, askotan parte hartzen duten Antsoaingo jai eta kultur ekitaldietan. Erakusten duten energia, konpromisu eta kulturarekiko maitasunaren bidez, Antsoaingo adineko pertsonak ordezkatzen dituzte. Iruñan batetik ingurumen hezkuntzako museoak edozein hezkuntza etapatako ikastetxei zuzendutako iraunkortasunean, ezten programarako inskripzioak ireki ditu. 40 jarduera eta baliabide proposatzen dira eta aldez aurretik erreserba egitea eskatzen da. Berrikuntza klima aldaketari buruzko unitate didaktiko bat da, DBH-ko ikasleentzat. Programak edozein hezkuntza etapa hartzen du barne. Haur hezkuntzatik unibertsitatea, aniztasun funtzionaleko taldeentzako prestakuntzarekin. Jarduera kate materialak dagokion hezkuntza ziklorako egokituta daude eta gaztelaniaz zein euskaraz egin ditzake. Programazio osoa Iruñeko udalaren ingurumen hezkuntzako webgunean kontsulta daiteke. Ikasturte honetarako berrikuntza klimaldaketari buruzko NOE unitate didaktikoa da, DBH-ko ikaslei zuzendua. Ahalik eta esperientzia bizigarrienen bidez inguratzen dituen ingurunera hurbildu nahi dira, gozatzeko eta ezagutzeko, balioa emateko eta elkarri mesede egingo dion harreman errespetagarriago bat bultzatzeko. Jarduera guztiak doakoak dira, baina lehen aipatu bezala aldez aurretik erreserba egin behar da online baliabidetan izan ezik.
Bestetik, zabalik dago Iruñeko bertso paper lehiaketaren laugarren ediziorako lanak aurkezteko epea, azaroaren 30 arte. Lehiaketa Iruñeko udalak eta Nafarroako bertso zale elkarteak antolatzen dute. Literatur lehiaketa honen helburua bertsolaritza eta bertso idatzien modalitatea bultzatzea eta sustatzea da, eta lehiaketaren parte har dezakete Nafarroako egilek eta foro komunitatean bizi den Nafarroako ez den edonork. Aurreko bi ediziotan C kategorian lehen saria lortu dutenek ezin izango dute berriro parte hartu. Aurkeztutako lanek gai eta neurri librea izango dute, euskaraz idatzita egon beharko dute eta originalak eta argitaragabeak izan beharko dute. Bertsoen melodia zehaztu beharko da. Lanek gainera oinarrizko kalitate irizpideak bete beharko dituzte. Eta amaitzeko udalak doako bi tailer proposatzen ditu urrian eta azaroan, 75 urtetik gorako pertsonek eten digitala gaindi dezaten. Tailerrak honako hauek dira. Atera partida osoa zure telefono mugikorrera edo tabletera eta oinarrizko kudeaketak administrazioekin. Biak goizean izango dira 11:00-tik 12:30, urrian eta azaroan Karbonilla zentro komunitarioan, Marcelo Zelaieta hiribidean 51 zenbakian. Izen emateak telefonoan egiten dira, 948 420 eta Iruñean erroldatutako pertsonentzat lehentasuna ematen da. Izena emateko epea irailaren 13-tik 27 egongo da zabalik eta plazak zozketa bidez esleituko dira. Saridunek jakinarazpen bat jasoko dute SMS mezu baten bidez eta tailerrek ordu tardiko 12 saio dituzte. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Oiana Gaio daukagu gurekin, Sakanako mankomunitateko berdintasun teknikaria, arratsaldeon, eta ongi etorri Oiana. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Sakanako mankomunitateko berdintasun zerbitzuak 2 jardunaldi antolatu ditu Lakuntzan, irailaren 20an eta 21an, Sakanan zaindu gertutik leloarekin. Ta jardunaldi hauek Nafarroako Berdintasun Institutuak sustatutako zaintzen aldeko itunaren baitan kokatuta daude, ez banago okerrez? Bai, alaxe da, arratsaldeon, eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Hori esan bezala, Nafarroako Berdintasun Institutuak urteak daramatza garai batean bateragarritasuna eta kontziliazioaren aldeko eta erantzunkidetasunaren aldeko itunak sinatzen ziren eta Nafarroan barna zenbait tokiko entitatek eta dagoeneko sinatuta daukatena, baina aurten 2022-2023 urtean pixkat aldaketa bat edo egin dute eta bateragarritasun eta erantzunkidetasun kontzeptu hortatik pixkat salto bat egin dute zaintzen aldeko itunera. Trantsizio moduko bat egon da, orduan, garai batean itun hori sinatuta zuten tokiko entitateek trantsizio hori egin dute eta entitate berriok edo aurten sinatuko dugu eta horren baitan kokatzen dira Lakuntzako jardunaldi hauek ere. Eta zer kontatzen du pixkat zaintzen aldeko ituna? Pixkat hauen helburua da zaintzaren gaia ardatze hartuta, pixkat herri bakoitzean edo toki entitate bakoitzean edo erakunde bakoitzean dauden beharrak aztertu, itun hauek udalek, mankomunitateek eta gero bertako tokian tokiko eragileek ere sinatzen dute eta pixkat da zaintzaren gaiarekin gure eskualdean kasu honetan zer egin nahi dugun edo aztertzea. Zainketei lotutako beharrak identifikatzea eta konponbide edo proposamenak edo proposamen komun horiek bilatzea da itun hauen helburua bai. Eta zer suposatzen du itun hau sinatzeak? Pixkat gure helburua, Sakanako mankomunitateak urrian sinatu nahi du itun hau eta eskualde mailan lehen esan bezala, gai honekin zer landu nahi dugun edo pixkat zaintza lanei balioa ematea, zaintzen lan hori ikusgarri egitea
eta eskualde mailan gai honekin zer landu nahi dugun erabakitzea. Hori da pixkat, Nafarro mailan badago Nafarroko ituna, ez? Nafarroko Berdintasun Institutuak sinatuta, gobernu mailan aurrera ematen duten programa bat da, baina tokian tokiko edo tokiko itun hauek hori daukate berezitasun hori edo daukate, ez? Tokian tokiko erakundeek erabakiko dutela zer landu nahi duten eta ze norabide edo hartuko dugun. Aipatu dugu irailaren 20an eta 21ean izanen direla jardunaldi hauek, eta izanen dira Lakuntzako kulturretxean, ez? Bai, Lakuntzako kulturretxea, alde batetik erabilera anitzeko toki bat daukagulako hor kulturretxean, eta bestetik sakanako jendarteari bideratutako jardunaldiak direnez, eta Lakuntza erdialdean edo dagoenez, Ziorditik hasi eta Irurtzuneraino, erdian kokatuta gaudenez, mankomunitatea ere Lakuntzan dago kokatuta, eta horregatik erabaki dugu Lakuntzan bertan ospatzea. Eta zergatik antolatu dituzue jardunaldi hauek? Alde batetik urrian zaintzen aldeko itun hau sinatu behar dugulako, eta helburua zen ituna sinatu aurretik pixkat gaia jendarteratzea, eta gure artean ere eztabaidatzea zer ulertzen dugun, zaintza hitz egiten dugunean, pixkat zer ulertzen dugun zaintzaren inguruan. Orain arte gutxi landu den gai bat da, ez? Pixkat ekonomia feminista eta mugimendu feministari esker gaur egun asko hitz egiten dugu pixkat zaintzaren inguruan, baina orain arte oso isilpean edo oso izkutuan egon den lana izan da, ez zaio behar edo zaio balio hori eman, eta pixkat hori izan da arrazoia. Sakanan, beste toki guztietan bezala, honen beharra somatzen zen, ez? Sakana bizigarri bat edo sakana bizigarri batean bizi nahi badugu, iruditzen zitzaigun gai honek ere bere gure eskualdeko agenda politikoan ere zentralitate hori ere behar zuela. Eta pixkat arrazoi hori hartuta, alde batetik itunaren baitan kokatu dugu, baina bestetik ere Sakanako mankomunitateko berdintasun planean ardatz nagusi bat ere bada zainketa lanei, berez bizitzaren jasangarritasunerako itun sozial berria da berdintasun planaren ardatzetako bat, eta horrek ere erantzuten zion pixkat gai honi. Eta bi arrazoi horiengatik, hori pixkat marko normatiboari edo dagokionean, baina bestetik, lehen esan dugun bezala, zaintza lanen kontua bolo-bolo dabilen gaia da, eta iruditzen zitzaigun ere Sakanan gai honi heldu beharko geniola. Horren harira izen edo lelo bat erabili duzue, Sakana zaindu gertutik, ez? Zergatik izen hau? Egia da, hitz joko bat egin nahi izan dugula, alde batetik Sakanan zaindu, beste batetik Sakanan gertutik, eta beste batetik zaindu gertutik. Tokikotasun horri erreferentzia eginez, eta iruditzen zaigulako azkenean eskualde mailako proposamen bat egin beharko dela, eta horregatik bai jardunaldietan, eta orain aurkezpenetan eta garrantzia ematen diogu lurraldetasun edo eskualde ikuspegi horri. Horregatik gertutik hori aipatu dugu, Sakana eskualdearen izenare, eta nola ez, zaintza, ez? Hola gelditu da leloa, Sakanan zaindu gertutik, irudiare oso polita da, esku ezberdina daude, batzutan helduta, beste batzutan bata besteari hola laguntzen, aniztasuna ere adierazten du irudiak, eta pixkat hori bilatu nahi izan dugu, ez dakite lortu dugu, baina hitz joko hori arrazoi horregatik da, pixkat gertutasun hori eta lekukotasun hori edo lurralde ikuspegi hori eman nahi geniolako. Zehar dituzte zaintza lanek? Askotan esaten dugu ez, lehen esan dugun bezala gutxi hausnartu da gai honen inguruan, eta askotan
zaintza lanetaz hitz egiten dugunean, gehienoi burua joten zaigu adineko pertsonetara, edo behar bereziak, edo menpekotasuna duten pertsonengana, baina gure ikuspegia zabalago, edo asmo hori daukagu, behintzat jardunaldi hauen bidez, ikuspegi hori zabaltzea, iruditzen zaigulako zaintza beharrak jaiotzen garenetik, hiltzen garen arte behar dugun zerbait dela, guztioi tokatu zaigulako aldi baren batean zainduak izatea, eta aldi berean guk zaindu behar izatea. Horregatik, ez dugu zuzenean, egia da, batez ere, hirugarren, adineko pertsonetan eta menpekotasuna duten pertsonengan zentratzen dela, baina ikuspegi zabal hori edo eman izan genuen, eta horregatik saiatu gara ere, gai ezberdinak sartzen, ez? Esaterako hezkuntza, zaintzaren pedagogia, hezkuntzaren bidez nola landu, edo hirigintza ikuspegian ere, zaintzarekin, hori pixkat aztertuko dugu gero banan, baina, pixkat, gu beti esaten dugu zaintza, izaera polifonikoa daukalak, kaleidoskopikoa, ez? Segun eta nondik begiratzen dugun, segun eta nondik gatozen, edo segun eta ze adin daukagun, edo zaintzak modu batera edo bestera ulertuko ditugu. Eta, horregatik esaten dugu, harimutur asko dituela, egia da denak lantzea, ezinezkoa dela, bi egunetan, baina hori zen pixkat helburua. Ari horiek askatu eta gero erabaki hemen sakanan behintzat zer landu nahi dugun honekin. Izen ematea imaginatzen dut derrigorrezkoa dela, ez? Bada, ireki duzu da epe hori edo nola? Bai, formulario bat prestatu dugu, Sakanako mankomunitateko web orrialdean, sakana mank.eus webunean informazio guztia daukagu, hor badago formulario bat izen emateko, eta gero bestela berdintasun zerbitzuaren bai telefonan edo bai e-mailez ere izen eman daiteke. 2 arratsalde dira, eta jende asko galdetzen du bi arratsaldeetara etortzea derrigorrezkoa den, aukera dago, gure gonbidapena da 2 arratsaldetan etortzea, baina aukera dago batean etorri eta bestean ez, edo pixkat menu irekia izango da. Eta izen ematea datorren astelehenean, 18an bukatuko da. Orduan, jendea pixkanak animatzen den. Eta haurdunaldi bitartean 3 urtetik gorako haurrentzako zaintza zerbitzu bat eskainiko duzu, ez? Bai, askotan beti esaten dugu, ez, holako ekitaldiak eta holako ekiltzak eta antolatzen direnean, batzuk ere, behar horiek asetu beharko ditugula, bai, adinekoak, edo bai ume txikiak edo ditugulako, eta, garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere, zaintza zerbitzu hori martxan jartzea, egia da, adinekoen hori utzi dugula, baina, bai, aurren zaintza zerbitzua egongo da. Egia da, begirale bat kontratatuko dugu, hori, ludoteka moduko bat egongo da, aurrakan jolasteko, eta, gurasoak jardunaldian dauden bitartean, umeak ere, hortxe egoteko, bai. Eta aipatu zulen sakanako jendearentzat zuzendutako jardunaldiak direla, baina hortik kanpoko jendea joan daiteke? Bai, beti, behin eta berriro errepikatzen dugu eskualde, ez, sakanan antolatzen direlako, baina hori da, interesa duen oro etor daiteke, bai profesionalak, teknikariak, ontan lan egiten dutenak, norbanakoak, eragiletako jendea, zinegotziak, gazteak, helduak, oso, aipatzen badugu, zaintza lanak, ez, ikuspegi anitz hori dutela, publikoa ere anitza izatea nahi dugu, eta irekia da, bai. Beraz, konta iguzu pixkat orain egitarauarekin sartuz, irailak 20an, 4 eta 4 hasiko da harrera batekin, ez? Hori da, bai, hori bi arratsalde izango dira, hori lehendabiziko egunean sarrera, harrera, materiala banatu eta holako kontuak, ordu 4 batean, eta lehendabiziko hitzaldia Emagin elkarteko Miren Arangurenek emango du, pixkat
lehen aipatzen genuen hori, ez? Zaintzaz hitz egiten dugunean zertaz ari garen, nork zaintzen duen, ze baldintzetan, nola zaindu nahi dugun, pixkat zaintza publikoa, zaintza pribatua, pixkat horren inguruan hausnartzeko, zaintzak erdigunean, zertaz ari gara izenburupean, zaintza lanak ikuspegi feministatik lantzeko hitzaldia izango da, sarrera hitzaldi hori, Miren Arangurenek emango du. Eta gero, pixkat sarrera hitzaldi horren ondoren, bi mai antolatu ditugu, eraldaketarako esperientziak deitu diogu, baina azkenean da, Euskal Herrian eman diren praktika edo, praktika on, adibide edo hoien aurkezpena. Alde batetik, Beterri Buruntza eskualdeko zaintzen diagnostikoa ezagutuko dugu, hau ere Emagine elkarteak eskainiko du, Miren Arangurenek baita ere, eta 2020an Beterri Buruntza aldea eskualdean diagnostiko bat egin zuten, zaintzaileekin, bai familiarteko zaintzaileekin, zaintzaile profesionalekin, voluntarioekin, eta pixkat aurrelan hori egin zuten, diagnostiko hori egin zuten, eta gaur egun ekintza plana diseinatzen ari dira, eta pixkat prozesu hori aurkeztuko digute. Hori lehendabiziko mai hortan, eta horren ondotik Usurbilgo zaintza ekosistema proiektua ere aurkeztuko digute, hor Matia Institutuko Erkuden Aldaz, eta gero Usurbilgo alkatea den Agurtzane Solabarrieta Mesa etorriko dira, eta egia da nahiko Euskal Herri mailan oihartzun handia izan duen proiektua izan da hau, Usurbilgo zaintzen ekosistema, prozesu parte hartzaile bat egin zuten, Usurbilen gai honekin zer egin, diagnostiko hori egin zuten, eta horren ondotik ekintza plan bat eta proiektu bat martxan jarri dute, eta informazio hori jaso genuen, eta iruditzen zitzaigun adibide edo praktika on egokia izan zitekela sakanan ere lantzeko, edo behintzat ikasteko. Eta hori lehendabiziko esperientzia mai horretan. Eta hitzaldi horiek izanen dira parte hartzaileak interaktiboak edo nola izanen dira? Nola antolatu dituzue? Alde batetik hori aurkezpen hitzaldi formatua egongo da, eta gero tartean ere pixkat galderak egiteko tarte bat izango dugu, moderatzaile lanak egingo duen pertsona bat ere egongo da, orduan, asmoa da ere, jendeak ere galderak eta egitea, eta ondorioen txosten bat ere argitaratu nahiko genuke jardunaldien ondoren, jendearen galderarekin, kezkekin, ekarpenekin, iradokizunekin, pixkat, hola. Hori lehendabiziko mai hortan, gero, atxeden alditxo bat ere egingo dugu, egia da, arratsalde osoan hor hitzaldiak entzun datzun, egian luz egiten dela, baina, atxeden aldiaren ondoren beste bi esperientzia ezagutuko ditugu, alde batetik, gainaztuek hor gertu daukazuen, Berriozarren bertan, ez? Berriozar zaintza ardatz proiektua aurkeztuko digu bertako berdintasun teknikariak, Amaia Zalbak, urteak daramatzate pixkate proiektu honekin, sensibilizazio lan egiten, ekintza puntual ezberdinak egin dituz, eta pixkat horren aurkezpena egingo dugu Amaiak, eta gero bigarren tartean Amurrioko beste esperientzia bat ezagutuko dugu, hau ere nahiko berritzailea da, udal barruan, Amurrioko udalaren proiektua da, udal barruan eta arlo ezberdinetatik zaintza zeharlerrotasunez nola landu. Eta horretarako Aradia kooperatibako Delizia eta Patrizia izango ditugu, beraiek Aradia kooperatiba aholkulari lanetan egon da horra Amurrioko udalean, eta pixkat beraiek aurkeztuko digute prozesu hau. Egia da hortan ari direla, eta pixkat ondorioak ere plazaratuko dizkigute, hori bigarren mailan. Eta gero ja horrekin eguna amaituko da, ez? Bai, atxeden aldi pixka bat. Hori da.
Bai, hasiera batean asmoa zen goiz eta arratsaldez egitea, baina bueno, egia da nahiko luze gelditzen zela eta horregatik erabaki genuen bi arratsaldetan banatzearena, bai. Eta gero ja bigarren egunean, irailaren 21ean, ostegunean, beste bi hitzaldi interesgarri izango ditugu, alde batetik, ja eraldaketarako esperientziak eta ja utziko ditugu, baina bi hitzaldi monografiko izango dira, alde batetik, nolakoak dira zaintzen duten herriak eta eskualdeak, eta zaintzarako arkitekturak, jarri diogun izenburua. Eta mahai hortan bi arkitekto izango ditugu, Amaia Albeniz Goikotxea eta Koldo Telleria Andueza, hauek hiridunak taldeko kideak dira, arkitekto urbanistak dira, hiria kolektiboa sortu zuten, eta gaur egun hiridunak taldean daude, eta Euskal Herrian barna ere zenbait prozesutan parte hartu dute, hirigintza ikuspegia, genero ikuspegia hirigintzan nola txertatu, eta pixkat gai horren inguruan. Eta gero Irati Mogollon Garzia, hau ere Matia Institutoko ikerlaria da, soziologian doktorea da, eta zaintzaren arkitektura liburuaren egilea da. 2019an argitaratu zuen liburu hori, eta pixkat hitz egiten du hirigintza eta soziologiako ikuspegi hori kontuan hartuta nolakoak izan beharko diren zaintzen duten herriak edo. Liburu hortan adibidez, etxebizitza komunitarioen inguruko aurkezpena egiten du, hau batez ere adineko pertsonetan zentratuko da, eta pixkat elkarrizketa hori, hirukote hori izango dugu mailan, eta beraiek aurkeztuko digute. Garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere, hasieran esan bezala eskualde ikuspegi hori txertatzea, eta horretik ere ariketa bat egingo dugu, sakana eskualde bezala hartuta, zaintzarako zehazpiegitura ditugun, ze zerbitzu ditugun, eta horre ariketatxo bat egingo dugu, parte hartzailea, eta zer ateratzen den hortik. Eta beharrezkoa da lehenengo hitzaldian edo ekitaldi horretan egotea aria ez galtzeko, bigarren egun horretan adibidez. Zerikusia izanen dute haien artean? Bai, hori, gu gomendatzen dugu bi egunetan etortzea, baina egia da, batzuk egun bakarrean izen eman dutela, ez da derrigorrezkoa, ez dute aria galduko, azkenean esperientzia ezberdinak dira, eta ikuspegi ezberdinetatik landuko da, orduan, bigarren egunera etortzen badira, ongi etorriak izango dira, bai. Zer espero duzue jardunaldi hauen ostean? Zerbait aldatuko duela? Jendea kontzientzatuko dela? Bai, azken finean hori da, helburua, ez? Gai, ez dakit, esperientzia ezberdinak ezagutu eta gai ezberdin hauetatik, ondorioak atera eta sakana mailako ekintza plan edo, pixkat, gai hau lantzen hastea. Orain arte sakanan landu izan direla gai hauek, bai gizarte zerbitzuetatik, edo badaukagu ere Josefina Arregi zentroa, eta horre lanketa egiten dute, garapen agentziatik ere zenbait lanketa egin dira, baina hitzaldi hauen bidez, asmoa da denok elkartu, mai baten bueltan, eta pentsatu eskualde mailan zer egin nahi dugun. Hori da pixkat, nik uste dut, harrera nahiko ona izan duela, orduan espero dugu ere, etorkizunean ere honek bere fruituak edo ematea, edo behintzat lantzen hastea. Eta non jarri duzue pertsona kopuru limitea edo ez duzue jarri? Ez dugu jarri. Egia da Lakuntzako kulturetxeak horretarako aukera ematen duela, aulkiak mugitzen direlako eta ez dut uste beteko dugun, auskalo igual bai, baina... Baina ez izan behar dituzu, ez? Bai. Baina ez dugu mugarik jarri, ez. Eta zu horregon zara? Bai, tokatuko gautzegu pixkat aurkezpen lan horiek egitea, eta batetik besterako ondorio horiek ateratzea, eta bai, nahiko gertuko jardunaldi bat izango da, hori,
gaina sakanan gehienak ezaguna gara, orduan, bueno, nik uste dute giro atseginean egongo garela. Gero badago, azken hitzaldi bat, azkena izateagatik ez du esan nahi garrantzirik ez daukana, baina, bueno, egia da azkena gelditu dela, zaintzaren pedagogiaren inguruan. Ostegunean izango da, lehendabiziko hori pixkate zaintza arkitektura, kirigintza eta hori, eta gero ja bigarrenean hezkuntza arloan, gai honekin, zer landu dezakegun, eta bueno, eta horretarako Nora Salbots izango dugu, bera Amaiurreko eskolako zuzendaria da, eta bueno, ikasin parte hartzen du, orain dela gutxi ere txalapartarekin liburu bate argitaratu zuen, eta bueno, pixkat zaintzaren pedagogiaren inguruan hitz egingo digu, eta bueno, hortik ere irakasleek eta ere izen eman dute, pixkat gai hau ere entzuteko, eta bueno, horrekin jaitsiko dugu jardunaldia. Beraz, naiz eta teoria asko izan eta hori, espero zue ondo pasatzea, ez, ala ere. Bai. Zutatzea gutxienez. Hori da, bai. Hori da asmoa. Giro atseginean, parte hartzaile batean, eta hori, gertuko jendearekin, hori da. Hori, jendeari esateko, irailaren 18an, ez banago kerro, amaituko duzue, itxiko duzue izen emateko epea, ez? Hori da, bai. Sakanako mankomunitateko hortko jendeak animatu, ez? Bai, hori, webunean informazio guztia daukagu, edo bueno, gero sare sozialetan, Twitter, Instagram eta holakoetan ere informazioa zintzilikatu dugu, eta hori, norbaitek interesa balima dauka, hori da, sakanatik kanpo ere norbaitek parte hartu nahi badu, beti bezala ongi etorria izango dela. Bueno, mila esker Oiana, espero ezagun jendea animatzea, eta, bueno, onerako erabiltzea jardunaldi hauek, eta plazer bat izan da, eta mila esker hemen gurekin egoteagatik. Eskerrik asko, zuei bai. Venga, ondo segi. Agur. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik, eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.